Taksigidariak asarre autometatzeak Baionan goizuntan finantzalege berria ez dute gustukoa, eri direnentzat aldaketak izanen direlako, etxetik ospitalerat joateko, kolpea bereziki barnekaldeko herritarrentzat setasunak berehala, ezpeletako taksigidari batekin. Argitsuen askatze polemikatsua asteburuan, aroarengatik gibelatua lehenik eta azkenean ezeztatua, alere jendea initzek ez zituen aginduak jakin edo entzun, bigarren ekitaldia helduden larun batean ospatuko dute Baionan, Errobi ibaiaren bazterrean. Eta egun hortan, Olentzero ere agertuko zaigu Lapurdiko hiriburuan, gaurko emankizuna bururatzeko Olentzero Park bisitatuko dugu Azparnen hori. Arratsalde honi zuratik, emankizun untan badakizue erreportaiak aktualitatea denak uztartzen ditugula, goazen aintzina, ongi etorri deneri. Baionan gaindi biltzea biziki zaila astelen goizuntan, usaia maino zailagoa pentsa, taksigidariek protesta hau egin dute, karriketan barna blokatzeak, ez baitute bat ere begionez ikusten finantzalege berria. Xedea, gizarte segurantzak dirua aurreztea, eritirenak elgarrekin ibilaraziz, eta ez gehiago taksiz etxeraino orain bezala. Gure gobernamenduak pastu gaitu delako 49.3 horrek ilan eta lege ez biziki ona, guretzat gure ofizioa intzat batio da, baina gure familian ero gure inguruetan badugu beti norbeite, ero matanta, ero osaba, ero auja bat, ero norbeite zer nahi izaz gure inguruetan ospitale, ero klinikarat eta joan behautena. Orduan guk egun eta denak hartzen ditugu, ere maiten ditugu ospitale hoitat, ero klinika hoitat, izan simio, geion, kanzeraintzat, ero baduku ere auja atzuk ere maiten dituguna kasik egun guziz. Eriak garraiatzeko moldea aldatuz, zerbitzuaren kalitatea apalduko dela biziki salatu dute. Biertigoiti jende guzi horiek eta erraindut kabala bezala, behaz, biertegoiti izain da plataforma atzuk, hartuko tuzte berdin eta ospitalean balimadie ogoi pertsuna horiek eta berko tuzte denak ere eman bakotxain beren egirat. Ez dituzte denak ere emain bakotxak beren etxerat, ere maintuzte bakotxak beren egietat. Garraiatzen dituzten erientzat ezinezkoa taksigidarien ustez. Uai, norbeite pastatzen balimadu simio bat eta lauoren pasten balimaditu egun eta ospitalean. Ere maiten ditugu izan eta bi, ero iru batzuetan, iru pertsuna ere maiten ditugu beren etxetat, guk beren etxetat ere maiten ditugu. Ez ditugu egiko plazetan usten eta biertigoiti jende horiek berkotuzte bizpairu berdin bia, berdin iru oren goaitatu delako autobusa horren eta agibatzea. Pazienteak ez badute garraio molde berria onartzen, baliteke gastuak gutiago ordainduak izatea, Baionan bezala taksigidarien protestak Frantziako estatu osoan egin dituzte astelen untan. Euskal Elkargoak igandetako lanari buruzko deliberoa bozkatu du larun batean Baionan iraganden kontseiluan. Orain arte 5 igandetara mugatua den aukera, herri batzuetan 12 igandetara zabaldu nahian. Zibidu juti Baionako hautetxeak defendaturiko proposamenak herri bakar batzuei eragingo lieke. Hain zuzen, Donibane Loitzune, Baiona, Angelu eta Biarritzeri. Eztabaida eta kritiken ondotik azkenean hautetxiek neurri berriaren alde bozkatu dute. Hain zuzen, 86 hautetxik alde bozkatu dute, 59 kontra eta 22 abstenitu egin dira. Neurria bozkatu baino lehen gogor salatu dute proposamena LAB sindikatuak eta EH Bai alderdiak. Azken honek azpimarratu du igandeko pausa lehenesten duela, eta horren araberako erabakiak proposatzen segituko duela. Baionako Xingar feriak data berria du, apirilaren 4-tik 7, hoi baino astebete geroago izango da 2024ko azoka.
Baionako herriko etxeak Xingareko izlekin batera hartu du erabakia, azken urteetako jendetza bilez dadin. Aurten 460.000 pertsona bildu ziren Lapurdiko hiriburuan, eta segurtasuna eta azoka izaera mantendu nahi dituztelako aldatu dituzte datak. Normalean Bazkoarekin batera ospatzen da, 2024an Bazko ondoko asteburuan izango da. Eta beste aldaketa bat ere bai, iraupena, ostegunean hasi eta 4 egun izango dira, 5 beharrean. Farolilloak ikusteko. Farolilloak eta ikustea. Farolilloak ikusten. Honek farolatxoak ikustera. Farolilloak. Asteburu honetan Baionan gehien entzun dugun hitza da. Goizean goizetik Euskal Herri osotik eta baita kanpotik ere milaka eta milaka pertsona hurbildu ziren Lapurdiko hiriburura. Torri gara Bilbotik, gu Gernikatik, Agetxotik. gu Zarautzetik, Lekunberritik gatoz. gu Sopelatik. Santurtzitik etorri gara. Goizean goizetik irala luzeak ikusi ziren argitsuak erosteko eta baita hirian ibili edo aparkatzeko. Parkina justu hartu dugu, da gero eta parkinetik da dana petia zeon. Osea, que eskerrak hartu duen parkina, ez dela. Trenan etorri gara. Endaian utzi dugu kotxea eta hortik trenan. Goiz etorri gara eta erraza parkatu dugu, baina bai. Goizeko 7:00 etorri gara, osake. Azkenean, Baionako herriko etxeak haize bolada azkarrak direla eta argitxoen askatzea bertan bera uztea erabaki zuen larunbatean. Hala ere, batzuk ez zioten kasurik egin aginduari eta bota zituzten. Baionako hautetxiengan kezka handia eraginduen jarrera izan da. San Jone Etxegaraia auzapezaren hitzetan jende kopuru bat gainditzean jarrera onartezinak agertzen dira. Jarrera horiek kondenatzen dituela azpimarratu du. Bere esanetan argitxoak ez ziren zerura bota behar ekitalia debekatu egin zuelako. Ibugalde hautetxeren iritziz larunbateko gertakariek erakusten dute ez direla gai horrelako momentuak kudeatzeko. Elkarrekin egoteko baliatu beharko lirateken momentuak. Argitxoak botatzeko debekuari kasu egin ez izanak irudirazgarriak utzi ditu biharamunean Baionan. Orotara 12.000 argitxo saldu zituzten larunbatean, eta horietariko asko non nahi ikustiteken igandean, ibai ertzean, lurrean edota arbolen gainean. Ekitaldiaren arrisku helduten larunbatean argitxuen lasatzearen edizio berri bat iraganen da Baionan, arratsaldeko 7:30. Itzordua bainoren mezu bat erarazi nahi izan du San Jone Etxegaraia auzapezak. Jendeak zentzuduna izan behar duela uste du San Jone Etxegaraik. Atzokoa ikusita argitxoen salmenta mugatuko dute. Denak salduak izango direnean ez dira gehiago proposatuko. Gogoratu behar da hurrengo larunbatekoa azken argitxoen lasatzea izan daitekeela. Pirineo Atlantikoetako prefeturak ekitaldia debekatu nahi duelako datorren urtean. Ongi etorri Olentzero parkerat, asteburuan mundua ibilida hemen azparnen, jokoak, tailerak denetik, mementu goxoa iragaiteko, jostatzeko, eta Olentzero aipatzen baitugu, gogoan izan Mari Domingirekin batean Baionarat helduko dela helduden larun batean, itzordua Sao Kaian arratsaldeko 3:00 izanun Xabierarte. Olentzero buruan dira, entendimenduz gantzia, Badarratxia nera momentu agarre grupo zagila. Aiurde tripondila, Horra, horra, gure Olentzero, Ibarratzen dutela iserita dago. Kapoitxuak barauzki, arrautxatxuakin, bihar berendatzeko botilarduakin. Hemen eldu gerate berri batekin, gure embajadore Olentzerorekin. Horra, horra, gure Olentzero, ipartzen duela iserita dago. Kapoitxuak barauzki, arrautxetxuakin, bihar berendatzeko botilarduakin. Olentzero joan zaidu,
dira lanera, intentzioarekin ikatz egitera. Aditu zuen irian Jesus jaio zela, lasterka etorri omen zen parte ematera. Ora, ora, gure olentzero, pipa hartzen duela iserita dago. Kapoitxuak barazki arrantzetxuakin, bihar berendatzeko jarduakin.